Kaixo, kampaina maitea dago honetan, bate berdua. Azken begira dago eta beharren gaude gure ingurura. Nortzare egi, eskini dugu, batu dideago, batu dideago. Eta ia da, erabakitakoak ere, erabakitak izatu. Gure ustez, gehiena absolutua ez da egokio udalaren eguneroko lanerako. Eta gure, prestutasuna azaldu nahi dugu, elkarlanean arituko, beti bezala eskuak ilibre ditugu eta listazunean eta zabaltasunean laguntzeko prestura ere eskaintzen. Kampaina amaitzeko zapo eguna aldarrikatu nahi dugu. Badakigu Azpeitian jai asko egiten direla, baina gure proposamena haratago dihoa. Azpeitiarrek Azpeitiarrentzat egindako eguna izan behar du. Azpeitiarren erakusleioa, parte hartzailea, gurekin eta guretzat egituratua. Herriko kultur talde denei irekita. Kirol taldeen parte hartzea bermatzeko duena eta hezkuntza maila guztiak murgiltuko dituena. Ez dugu forra parte hartzen. Ez dugu botei horia parte hartzen. Ez da gau pasarik ere. Herriaren eguna guztiak. Herriko elkarteetan, biziko dena, auzoetan. Pertsona bakoitzak bere ekarpenak lagundu eta gauzatuko duena. Guztioki eta guztiontzat, handi eta txiki, denak elkar lanean eta elkarketetan. Hau da gure ekarpena, humorez eta laitasun. Herria ez da proiektu handi egiten. Herria, herritarrez, osatzen delako eta herriaren osasuna garrantzitua delako. Gora, Tá, foi bom. Bora.